Xiberotaren eta xiberua ezagutzen dienentako ez da dudarik maskadetako sonugiliak dira txululaia eta tabalaia. Txululaiak geroago eta haboro agertzen balin badia tuntunarekin hoi da hanbat hobe. Bena ezagutzen dugun bikote hoi abantxuni dezagertzeko lanjeian izan da behin eta habotan. Emiretzi geren mente azkenian eta hogei gerenaren hastapenian. Ikusiko dugun bezala hurentxiago. Txululai bezala zumbat aldiz etzaita ditu telefonak aldu bat, ataratze edo altzuk edo altzaiko plazan dutuk edo barkoseko plazan dutuk, beharriaigo dantzana isari Baiunan edo Donostian eta txululaik ez diaigo. Ahalitzaiki agiten, eta noiz, arrunt. Ahalbara bai erraiten da, eta ez parimada, eta beste bat xerkatzen da. Eta bost aitzin nahi balin badia, juiteko prest, beren tabalaiaikin. Eta txululaiek ez balin badie, edireiten, desmuzei horriko die, eta txat juan. Ez da, nihui ere, aldiz, plazan balin badia, lau aitzin nahi, eta txululaia, gakeoa mentz, tabalaia mentz, edo falta parka, mentz, erraiten dugu xilotara, bestentako behar da eran falta. Etxeat junen dia, desmuzi juriko dia, eta ez da nihui ere jinen goguala, klarineta edo akordeoi baten bila joaitia. Zentako. Hogei geren mente hastxarian, dantzain bihotza eta baratzia barkose eta berantago ataratze balin bazien, ez da dudaik soniaren, musikaren eremia basaburia da. Eta norbait hor, burragertzen da ororen gainetik, Lexarduart Lakari, paregabeko txululaia deitzen ziena. Eta gizon hunek, aski gano eta indar ukrendu, kobrer, eta klarinete eta bihurtzeko, maskaretan pu, zeren pastualiane segure bostegin ahalak egin dutu, bena eta doidoia txululak begiatu du, lusaz, guai gaizak ambiatzen edi eta beharei, lusaz, guano berri atino, txulula, etzen ezagun, satan, dantzetan, baizik. Aldiz, ikusi dutugu Australia, Autrichatik jenik filma bat, Viena musikalai batek filmatuik sohutan, mila bedeatzuen eta hoita bostien erola, eta handa Lexarduart, eta sotal, eta tabalaiak, eta hoi dira, pastualeko sonugiliak hoi dira. Ez da guano kobreik, edo memento hartan pu, ez da agertu. Bena, ez da agertu, eta balakit garate ahanei entzunik, katea txululai paregabi balimazene, katea handiko gizona zen, eta imposatu zian, txululai batek eta tabalai batek behar ziela, juiten zielaik, jei batetarat edo maskadetan, ofiziale baten jonalia. Eta badakit, lasgarri gaizki hartu ziela somaite, bena hoi, etzin parkatu, eta gaizak aski untsa egin zutin hau, zeren ehun bat urten buian, oana gaizak holasek juiten bitiada, zerbaikoa behea. Gero, beste fenomeno bat ere, agertu da, Emiretzi geren mente azkenian, Italiatik trenbidez jintzien langileak tunel egiteko, eta berantago Siberuan enpresa bat zen, Lombardi Morello, oihanetan aitzeko, eta hoiek ekarri zien akordioia, eta Pireneo guzietan akordioia ikusten da, saldu sobea Siberuan. Horre, pentsatzen dut,
ez dela lexarduat arrotz baizagoien unguian. Eta doidoien nahi nuke ohartarazi, Gipuzkoan, bereziki, trikitritxa agertu dela eta baztera koro. Karrot eta zutiela trikitritxak, dena denbora berrian ere ezabatu zutiela trikitritxak lekuko instrumento hanitz, saldu txistua. Oso ibarian ere akordioia sartu da, dena damugarri dena da txirula, oso ibarriko txirula sartu dela akordioiaren meneko, eta uano ere beriki ja, hanko txirulai hobenek ez die erabilten txirula bere osotasuna, bereziki gaineko notagoetan plegi eratu behitie akordioiaren jarraikitzeko. Aldiz, arabita ez da berdin, arabita jarten da, edo jarten ahal da, badutu ahalak txirulain lagun bezala, benez txirularen gainetik. Mila bederatzu egin eta hoita hamarain inguian, eginik izan zen konkurso bat beti ataratzen, eta han Violet Alforek musikalaiak hoikoro ezari dutu artikulu ezinago eder batetan, eta han lexarduart izan zen delako hor konkur, eta Xotal Patalagoitik irabazizin lehen saia, gero zintzen etxahonli ginaga, gero uste dut ageret barkoxe, maguleat ezkontuik, miskan dela, Kopen, Barnesti Bolse, eta uste dut Oxat Sohuta, eta Bidartan jarbego hor zeuden. Ikusten dugu musikain unguia beti, puntuetan beti ataratze izan da. Eta hau ere, hortaz nahi nuke, Xotal agertzen da tuntunaikin, eta gero Xotal zentu zen, mila bederatzian eta berroita hamazortzian, eta tuntuna desagertu da gueko maskaretan, Kopenek eta txahunli ginaga, amurik ez dut ezagutu, grazia bikendut haren obren entzuteko grazia bikendut. Bena, Xotalekin azkena zen, Guaiberi Artino, nik parte hartu dut eta Michelete, tuntunain berriz ara biziarazteko, zer egeitu da. Txahunli ginagak, etzian erabilten ahal tuntuna, zeren bazien arazua bazitien, beso batetan etzen kapable tuntunain joiteko, eta segure pentsatzen nire bezala, skizofritur hortaz, zeren bere aita ezen tabalai famatu bat, tabalai handi bat zen bere aita, eta etordian, eta txahunek ez segi da, jaraiki eta ondokuek ere ez. Eta txurulaiak agertu dira beti, hamar edo berrogei urtez, tuntunik gabe. Haren ikusten dugu sumat, gaizagoik ahuldien, eta gaizagoik zinez ahuldien, eta behar diela zaintu, sonia, eta maskadak, eta gaur ere doidoia finitzen